Nik uste dut, lan honen emaitza edo, borobiltzen edo, nik uste dut, izan daiteke balio jartzea ez zuten eman balioa emakumeen gorputz praktikei orain balorean jartzean eta bueno, nik uste dut haien agentzia eta ikuspegia eta bizipenak azalaratzeko, ez? Eta ikusteko edo hausteko pizkat daukagun gaur egun belaunaldiak daukagun estereotipoa aurreko belaunaldien begira, aurreko belaunaldiari begira, pizkat estereotipo hau hausteko eta ikusteko emakumeak historian zehar indarra eduki zuten, eta naiz eta zapalkuntza jasan zuten, berez bere agentzian edo bere transgresioak ere erdigunean jartzeko, ez? Eta nik uste dut hau saiatu nintzen egitea eta espero dut lortu dudan eta bueno, lortu dudala eta jendeari ere pizkat emateko devoluzio bat, parte hartzen duten emakumei, devoluzio bat emateko hau atera dugu eta espero dut